Bai, noski, azken baten denok uste dut arduratuta egon behar garela, ez? Esan behar dugu lehendik, pasan astean egon ginela Moskun, eta bai klubu aldetik tratu oso ona hartu genduela, eta uste dut gure zaleituek ere bai, tratu ona hartu bela, eta ez egola inolako problemarik egon. Hori alde batetik eta bestetik, espero dugula hori jasotzea ere bai hemen, badakizue segurtasun arlotik gure kasuan ertzaintzak lideratzen duela asuntoa eta gu berezko ipinten garela. Zain aurretu genuen uste dut gure webean idatzi dugun moduan gure Samameseko enpresa pribatuei esan diogula ipinteko dena, bere eskuan dagoen dena partidu honetan ere, baina konfidantza eduki behar dugu segurtasun arlotik erabakiak hartzen duten ertzaintza horri eta gu berezko ipini eta bia gauzak ondo urtetzen badira. Bai, egin dugu gainera, eta uste dut aurreratu dugula ere informazio hori, enpresa pribatuei esan diogula berezko dauden pertsona guztiak ipintea, baina uste dut, naiz eta Samamesen barruan ere bai, segurtasun hori ertzainaren esku joan behar garela ere bai.